Gaur pailazo badator, eta hemen hainau, a ber, beha aina izaten aizen ego zer. Iepa, nire Bartzelonan izanean semaforoan dirua, eskaten ibiltzen izan. Porru eta guztik! Artista! Saiatu nahi datorrekin, saiatu nahi dat. Lau, hiru esalditu nahiko izango. Me katxiz la mar. Aldegen eintzak. Aldegena, me cago en la mar. I hau beste histori baek, Alkatxo fikin errexo guan, Bai, intzak? Burrengo gutxiko jo. Ni porrukin. Ni porrukin hartu, ni alkatxo jakin. Eta bakizu, inbidutza, sakurran putza. Me katxiz la mar. Hau kikatu berrena. Venga. Dios, honekin eres. Kaixo launak, hementxe gaude, ekain ibarguren, tabit jok, mekatzi lamar. Ni diru pixka lortzen, janan, zea, semaforotan. Bai, txapela pasata, hoxe onena. Igazko lortukoek, ez da? Beltzian, onena, txapela pasata, danak. Beltzian, dana patrikako. Oiazpirako. Mekatzi lamar, dana eta kontatu, Bueno, iaiz, artista hutzai, bueno, pailazua, malabarista, netzekiat, nola definitzea izi? Ni payaso, hitz baten. Payaso bat, hitz baten. Pailazo bat. Pailazo bat, mekatziz. Ai, ama. Bueno, eta zukalden zemuz moldatzea iz. Bueno, ituzkia, tortilla frantzesak eta, bueno, bai, moldatzen hauk, eta, bueno, tartar de salmon da, holako. Bai, eta danakin itetu malabarak, danakin, zer gauzakin. Peligrosuena dek maile jartzen nahi aizela, astea izenien kubiertuekin. Eta, bueno, zirkuen asko gaitu adibidez, eta hogei lagunentzako maila jarri berdanien, ba, naztena, kutsillokin, tenedorakin, da tanak. Kutsillokin, ni bat sekititen, hola. Horrekin bazpare, kieto parau, porque... Bat, irukinez. Bueno, elkarrekin ningo deu, ikusiko zuen, barazki galeta, gio, edari eder bat, eta nola ez, oso ondo pasa. Earrek. Bueno, lagunak, eta ekain, garatuko izuet, nola ingo deun barazki galetau, eta gero pistatxo edari bat ingo deure bai. Hemen behar deuna da, aurrena, orea prestatu. Orea prestatzeko dakau, irina, arrautza, gurina eta ura. Dena elkartuko deu, gatza pixka otako jo, masa prestatuko deu, eta gero behar deuna da, lasaion, gero lusatu, eta tartaletan barrun jartzeko. Lasaion, lasaion, hori bai, baina masa egu ez. Masa lasaion, eta gero gu pastela prestatuko jo. Eta gero izango deu, bete. Nola beteko deu, hemen dakau gaztan bera, esne gaina, eta horrekin masatxo bat ingo deu, eta hori azpin jarriko jo. Vale, geho ingo deuna da, sartaian, pasa tipulina eta baratzuria. Ondo goxatu, eta hori gaztan gainean jarriko jo. Eta hoi gutxi balitz, gero barazki hauetanan jarriko zio. Hor buruak, baratzuri freskuak eta zainzuri berdiak. Ingoituguna denak moztu, salteatu eta pastelan jarri. Eta hoi gutxi balitz bukatzeko, hemen gazta feta dakau, laukitxotan ingo deu, gainen jarri, arrautza irabiatu, pixkat eman eta labian bukatuko deu. Odoz? Galdu nauk. Galdu alaiz. Jungo haitu txirrik etxarraka. Pixkanaka jungo haitu. Eta gero hemen ingo deuna da, uretan jarriko ditugu pistatxok, biguntzeko, behin biguna daudenian, ingo deuna da, birringailo baten sartu, datilak ebai, tematxare bai, eta urotza. Horrekin birrinduko deudana, eta hoi, holaxe, edateko, eta ondun pastela jateko. Ados? Galete, barazki duna. Eta hau esan da, lanian jarri berraitu, zemuz moldatzea izukaldian. Tortilla eta bestia esan deu, baino... Egun hortan enitxoan klasea jointo zeba, piperrinean. Izea ditan, zea, malabarak iten, ez da? Oidek, parkian. Bueno, ze, hasiko aizau nazten adibidez? Bai, a ber, huk esan zein berdeten. Eso, erraza jarriko ilana, bituzak, Hartu zakoi, hemen jarriko bai bata eta bai bestia. Bila gonea bota. Bila berta bota. Eta mingaina batekin zanpatu zen jungo ez gazta, eta dena ondo naztu erde, bale? Nervioso natxok, Joseba. Hortik horre bota, bai, baino airetik ez, I nervioso, ize jarriko ez nervioso. Bai, motel, bai. Ekain, hiri gure zerkotikan ezautze jau, horri biltzea iz, pailazo lanak iten. Bai. Baino bakak emanaldi bat, ekain txo deitzen dala, ez da? Bai, bueno, indala 10 bat urtez, 8-9 urte izango dituk hasi nitzela, ba, hoxe,
pixkanaka ikasketak utzi nizkian. Bai, hasi alitzan. Bai, hasi nitzuan denian bukau. Eta orduan pentsa honian, bueno, zapata hondi pare bat erosiko jat eta ekain txou ingo jau. Ekain txou, zertan gata, zertopako jau ire txou hortan? Bueno, malabarismue, gehien bat, pailazokeri batzuk, publikotik voluntarioan bate ateatze jau betire, eta pixkate adarra jo, eta bazil lau pixkat, eta bueno, eta urtero juten hau galdatzen, numeruek, idea berriek etortzez izkigu batzutan, da, bueno, aurten iten nahi naukenadek, arlote bat. Arlote bat? Arlote bat. Zer dekoi? Ni arlote batan nauk? Ta nire bai. Bai? Danok. Poetiko, gero. Poetiko, vale. Da, bueno, aurten dek, ekain pailazoak aurkezten du arlote bat. Arlote bat? Ikusi nahi dunak, hoxe, sarrera patu eta etorri ikustea. Eta nondik noa ebiliko bai, arlote bat ekitaldi honekin. Herri. Deitzeuen lekutik, area jun, bi bafle, teloitxo bat, eta venga. Nitan ere lagune fiel compañero lokatza, bilo batea jute gaituk. Bai. Eta, bueno, behar laguntzezik DJ bezala, behar musika jartzik, bazekik play da pause noiz eman bertzaion. DJ lokatza, zein mitikua azpitin, ez da? Zein mitikua. Bai, ez da? Jope, eharra indizkik horrek, bai. Nien nahi naugean nastu, etzeken. Ondo aiaiz. Bai, ez da? Hori dena nastutak akenian, hori listo zekau, Jazta, hola. Bai, ingo jakena egebetu zagoa, hemendikan. 3 baratzuri aleatea. Bai. Eta hemendike bai. Frit. Vale, hau frit, hau listo zekau, geho ni horea prestatzea tenean, gainetik botatzeko. Vale. Ezin jo. Joseba, etorri ala izin joize gure zirkoa ikustea. Bai, hori jon izan hauk. Hori jon? Bai. Bain 3 urte hola izango, ja, Bai. Berriz etorri berko, Eta, bai, iba leon ordun. Zenba denbora zuaz, aspaldi. Ni hasieratik. Bai, ordun flekillo latzan aukean. Vale, igual horregatik ez ditarra. Oina flekillo gabe. Zintxitxo, ni jonituan ian bai, beste behin, izan, oiartzunen bai? Oiartzunea etorri itzean. Bai, area junituan historia txistorra inuan, da nik genien jan txistorra egan etxeat. Pospoloko zeine jantzitun, pospolota don martuneko. Norbait jantzin, bai. Zuritu ingoizkiat ez da, Joseba? Bai, zuritu lasai. Baina gure zirkoaz gain, ire eman aldi hortan. Ze egiten dek, adidez, baina karta joko egiten dituk? Nien hau mago, Mago, jende asko esateik, ekain magoa, ekain ez de mago, ekain payaso badek. Payaso badek. Truko magia, bueno, zeo egiten bazakia, baina honik iteiat magia comprada esateana. Zer datikan? Bueno, ondo pauteko truku dilako, trampa erostekelako batzutan, nien hau mague. Eta trampa zeneik esan, zoze jak kudeatuta erosten dek, da ja horrekin errezateatze zaik. Karo, nik etzaukeat habilidadeik, Imanol ituino egiteuna iteko adibidez, asierkidan batek, kartajoko bat hartuta nik iri, eziat asmatzen 5 de corazones o zea hartu deken. Hori beste arte badek. Ja. Ordu niria paiaso lan nahituk, ez da? Nahi. Vale. Eta zenbat irautik adibidezen emanaldiak? Segun publikoen hola portatzean, zeni preparatzetena 45-50 minutuako izatek, baina, bueno, publikoe oso efusibo baldin batzeok ordu betea jau izan gaitok. Bai. Eta ordu erditxo eskaz baten gerau izan hauk, noiz o noiz. Bai? Bai. Baina zeratik Ebila ziulako, o aspertu ez ditik lingo? Hoxe, publikun arabera, askotan izetepa soreazu baten 500 sartzeituk eta ordu bete irauteik. Baina, segun ze plazatan 4 persona dauzke behira, eta orduan ja komplikatu. Eta nola identifikatu ditzen, paiazo, zeudekor paiazo batzuk biurriagoak, beste batzuk maltzurragoak, beste batzuk alaiagoak, nun kokatuko ditzen ni? Ni nire show hori itetenien, tokatze ziken papeladek paiaso kabroie izetie. Bai, Publiko jagarra jo, pixka xaxau, eta hola, gero zirkun iteten personajidek kontra Augusto deitze zaiona, eta dek pospolodek Augusto, paiaso biurrile, kabroie esango jau, eta nina hau txiribiton bezala esango jau. Gutxi hitzeite igena, pixka lotzati jogue, pixka bildurti jogue. Orduan, bueno, zirkuen papel bat eta bestela beste bat. Eta nungo esaten dugu jo? Pixat biurrile izaten? Biletan. Bakoitza periazekak, ez da? Bai. A ber, hemen, hauek bota hor sakarrontzira. Hor alda basura. Bai, eta hoiek xerretanin. Vale? Ondo. Ondo hain hau, Joseba. Eta holako historia. Nere amak ez di sinistuko hemen. Iregin hemen zea, kozinan da. Bai, Nola ez sinistukoik. Inditukenak eta gero hau ja etzako eserri iruituko. Zalde gala. Bueno, eta zure emanaldik prestatzeko. Noiztikan zaude adibes ekaintxo emanaldiakin? Bueno, ekaintxo izanuan, indala 9 urte sortu nun lelena. Gero hortik aurrein dizkiatenak, Alejop, Aho Bete Hortz, Slapstick,
Urtero aldatzen juten naukelako. Zintzan galdera? Zer aldatzek urte batetik beste? Hemen kontzentrauta harrapanuketan. Aurrenengotik honea, ze aldatu da? Zertan desberdinduko izan? Ba, oain zarro naukela. Hasi nintzen baino zarro naukela, eta hori hartu bezala. Gero eta zarro, gero eta baino umeo haiz, ez da? Eta hor pasatzen genadek aktori egin da bezala. Paiasu ere, gero eta zarro, gero eta obiedek. Esperientzi gehiago daukekelako. Orduan, ba, bueno, esketxa beti aldatzeitok, baina hoik indezakek, oindan 10 urte iteguan esketx bat, eta etzaik berdinateako. Ja. Imposible. Hobeto alegia, ez da? Saiatzea dituk. Hombre, hori aurrenen horrez, ditekenean nire hori askotan galde, jende esatzen zaik, errezeta hoite eta gaizki atatzen zaik, karo, behin indek, eta gaizki atatzen eta ez dek berriroin. Azkenian behin da berri zinda, hobetu iteitu gauzak, ez da? Jardun da ikastek, Joseba. Jardun. Eta nun jardun nahi zain beste denbora, hainbeste marabare, hainbeste historiketen. Ba, eskola gutxi jun da. Jun bai, baino, kaso... Jun bai, baino sartu ez. Kale abialdu bai. Ez, ni ikasle txintxu izan nago. Txintxu izan naiz. Bai, nota honik genian ateatzen, baina txintxue. Bai. Klasi nenian gerra hondik ematen. Eta nota ezain honak ateatze horrek indik pixka pailazo itia? Adibes, kisto nota katako behituan itxan pailazo bilakatuko? Bueno, ni pailazo nagokola, jaio naukelako, nik uste. Nota honako txarrak atea... Hoi beste histori baik, Hoi beste histori baik. Ala tokaudek eta... Vale. Bueno, hemen bagoaz, Orea, hortxe dakau inda, inbiar deuna da, esan du bezala, lasai utzi. Lasai. Hemen ere, gaztanbera eta esnegaina nahaztu deukio gainetik botatzeko. Gaztanbera zer da, barka? Gaztanbera dek rekeson. Rekeson ja. Entzungo, guan izekula ez da? Aituta bai. Aitu bai. Bueno, bakeo protatuta da nehingo, osake, lasai. Makarroietatik, superau. Ez? Ez. Makarroiet, tortilla francesa eta... Rekesoia ez da izekura erabili. Ateako zaiko ikusikoek. Bueno, lagunak, guai jungo gea Mirianen gana, eta Mirianek beti bezala, bakizu oso kreatiba da, eta gaurkoan 3 krep desberdin prestatu izkigu, eta guazen bertara ikastea. Kaixo Joseba, eguerdion, Miriam naiz, gaurkoan krep gozo, gazi, kozinatzen ikasiko ditugu, era desberdin batean. Hemen daude, 3 krep mota desberdinak prestatzeko. 3 osagai desberdinak, aukera desberdinak emango dizkigutenak gure mailean. Hemen daukagu gari beltza, eta gari beltzakin gazia den krep bat egingo dugu. Bilista gorriak ere bai erabiliko ditugu, barazki batzuekin, eta gero gozorako, irina eta kakaoakin egindako krep gozo bat. Momentuz hasiko gera gari beltz kreparekin. Gari beltza remojon utziko dugu, 6-8 bat ordu, eta gero hori batitu egingo dugu. Zartaian olio pixka botako dugu, batitu ondoren, eta krepa egingo dugu. Bueno, gure gari beltz krepa egina daukagu, gogoratu glutenik gabe dela. Orain, sojanesa botako diogu, gero leitxua, tomatea, atuna eta arrautza. Gure krepekin jarraituko dugu, orain dilista gorri krepa, aldez aurretikan 2 orduz beratzen jarriko dugu, gogoratu ere bai dilista gorriak glutenik ez daukatenik, eta gero daukagu preparatuta barazki batzuk eta horrekin beteko dugu. Eta nahi izan ezkero, arrautz eskalfatua jarriko diogu. Orain bukaerarako utzi dugu, gehien gustatzen zaigun krepa, gozoa dela. Horretako erabiliko dugu irin integrala, kakaoa, gozotasuna emateko platano pixka bat emango diogu, eta esnea ebai hidratatzeko. Beteko dugu bai frutaz eta txokolatez. Bueno, Joseba, hemen dauzkazu gaurko 3 proposamenak, 3 krep desberdin, osagai desberdinekin. Osasuntsuak eta gozo goxoak. Hurren arte.
Ope, Miriam, ze ideia bereziak eman dituzun, danak eharrak, eta oso desberdinak, egia esan, ja, ez da gau eskusa krep desberdinak egiteko, Eharra, guan. Eharra. Bezarka dondi bat, Miriam, da urrenan ezai egongo beha. Gurian jarraitu behar deu. Hemen indetena da tablatxoak endu, guain, arrabolateakoet, golpe batzuk emango zion masatxu bai, eta ja geho luzatzen hasiko nauk. Eta inberditena dek, frit, eta huelta egiten emango zion, Eta gero hemen sartuko jau, eta gazta prestatuta sekat, barazki prestatu behar ditugu, bale? Beitu, hemen inberdetena da, ure peletan jarriko eta hau, gio pixa bigundu eta ondo birrintzeko, bale? Ure pela, oidek, bale? Jarriko zu, gero ura aukendungo jo, edari jaiteko. Ura aukendu, eta ur berriakin, freskoakin, jarriko deu, prestauta. Beitu ure barazkik ezei txurartzen nahi dian, hau batian jarriko eta hemen ja, bale? Ezin be, eta esan dakua, hau esek, beitu. Baldakizu nundik amostu behar dian. Baldakizu nundik amostu behar dituken. Iker artistadek, olako prepatzen, baina sekulen no fijau. Bale, baikin berekena egola itek, klak, eta beha buskatzen dek, xamurra hor geldituko eta betik horra hemen geldituko, bale? Ire kontu. Hola xe, klak. Horrela xe. Hola etxakin, porque bestela mendikan buskatuko zaik, atzetik adin jokola, eta tak, berak askatzia hortikan. Eta eskolanetan habilidad pixka baina. Bale, pusketetan. Bale, ez txiki baizekala. Bale, perfecto. Bale? Venga, ire kontu hori, nik esan bezala honi golpe bat emango eskiot eta puntxuan jarri luzatzeko, eta bagiztak txerrek itxarreka. Bueno, eta noiz izango da hurrengo ekaintxo, hola, plaza baten, holtza baten, egun baten ikusiko dure egunan? Atzo hori jon. Atzo bertan hori jon izan itzan? Hori jon, bai no? Gertu nitxikan ba atzo, Bai, ez itzan, etorri. Bai, guen baino jungo bai, zurrena. Ba, urruna, bitu jo urruna izango gaituke, abenduen, ba, hoxe, olentzerotatik eta erregetarte hortan, gure zirkua Tolosan, Gabonetan, eta gero segidan urtarrilaren 12an, Zumaian. Zumaian gaina doblete. Hori ondo errapatzeziak, ba. Doblete ingo jau, bai. Bueno, eta guain 12 esan dekela, baina ez urtarria, baizik eta abenduan 12, EITB maratoian, egun handila da. Eta badakizue, aurten gainea, 25. urteurrena da, eta denok, badakizue, ostegun hontan, xoxak utzi behar ditugu, gaixotasun kardiobaskularrei aurreiteko. Eta badakizue, animo eta alde zuen neurrian xoxak utzi. Bueno, eta gure jarraitu ere. Oso ondo, tamaino bikaina. Horrela, xe. Venga. Vale. Kirrik itxarrega. Bueno, eta orduan urtarri arte, bueno, zirkoak enkin ibiliko gaiz orduan alde batetu ez, ezta? Bai, Gabonak Tolosan iteizki hau. Bai. Eta, gero, isegero hortik aurrea, urtarriak 12 esan deuna, Zumaian, eta hortik aurrea, herri zerri ibiliko nauk. Otsaian pare bat bazeuzke hau, eta martxuen bakarra, oaindik, gehiago ateatzeien, eta... Vale. Gio zin izate zazoiola potentien eiretzako. Gabon aldek eta potenti izaten dek? O udaparten gehiago udaberri? Segun, bani... Zirkuen 8 hilabete pasatze ditugulako. Ostras, vale. Baina, hoxe, udarie oso naizetek, herriko festak eta izate dituk, eta bueno, fetxa potentik izate ditugulako emanaldi egiteko. Gabonetan ebai, Gabon parketan gauza asko kontratatzek azken finien, eta bueno, kulturretxetan, antzokitan. Nungo esatzen dek gehiago, adibidez igual, ez dakit, enpresa bat entzako iten dekenian hor jende gutxintzako, o herri baten danan aurrian. Enpresatan, bez, hori etzik asko tokau. Eta orduan, adibidez... Gozau, danetan, eskolako patio baten, herriko plaza baten, antzoki baten, zirkuen, eozein txokotan. Vale, eta zertziak gehiago, txikintzako, ondintzako, danentzako dek. Ni beti esateiat, ekain pailazoa ikustean antzako, ez dala... kantajuegos ikustea joti bezala. Bai, egilek. Azken finien, publikotik bat ematateatze genien, bazilatzen azteaiz eta txiste asko ditu, pues, con segundas, esatean bezala. Orduan, helduek txiste batzuk harrapatze izkiabe, gero umientzako inberde jolasen bat, umik divertitzeko, baina danantzako. Danantzako izaten dek. Bai. Vale. Eta normalen, normalen nume guztago atatzituk, helduok hobeto pasatzeile, o danetik ane bai? Nik uste helduek asko hobeto pasatzeuela. Bai, Bai, ekaintxo, eta bai zirkuen. Igual ja pixka lotzak etxokin ibiltzen dialako, o... Ez, bueno, aneuke bai... Ez etelako 5 urteko ume bat ateatzen publikotik. Ateatzeiat, lehenengo filan daun tipo hori, atentzio eman ditena lehenengo momentutik, laugarrengo filan daun gazte bat atea diat, eta... Orduan, jendik usatzeo bestiek nola gaizki pasatzen ikustiak. Zein arazten dio, zer bat pasatzen gaizki? Ni pailazo bat naukelako, baina
Inara zeitutenak ez dizkik eozein egiten. Adibide bat. Mimika egiten jartzek adibidez. Mimika egiten jartzek. Edo bi arrautza emateizkio malabarak iteko eta etzek egiten. Edo pastela horpeira bota nahi diok eta jendi disfrutatzei gaber. Aber noiz bota berdioken, ez da? Oidek, baina azkenin pastela beti niretzako izetek. Bai, nekatxitla. Azkenien, hola pasatzen degre bai hobetona, hiri lortzarazte jenian, hori pentsatzen jenian, orduan goxatzi jendiak bai. Claro, hombre. Iaizi. Bueno, oiek hemen laga. Iaizi kabroia esan Iaizi bixilla. Hau hemen txola. Bai, hau jortxe. Eta intiok porruei berdina. Ingo jokena, lendabiziko geruza batzutan pixka satarra sekatek, orduan aukenduko jok. Lendabiziko geruza aukenduko jok. Eta ja hola fin zeka honian, ingoitu makillako jo bezala, bale? Vale. Venga, ire kontu hori. Ok, makei, everybody. Everybody. Ta ze hizkuntzatan itendek, beti euskeraz? Gazteleraz, inglesez bai, ja aritu aizelako, inglesez ante. It's a murder in the kitchen, Arguiñano is very good. Amazing, man. Hau, nondi moztu berdia, Josebanik? A ver. Iguala irutzezik. Vale, baina ikusten dek lehen da biziko geruza pixet urratuta gala hemen, ez da? Bole, kendu jo hau, aurrenengo geruza hori, eta ja fresko eta xamur rautziko dugu, bale? Eta ja holaxe. Bai, eta hola ja holaxe. Vale. Bai, horren pizta txortena etxekan, tzortena limaka kendu eta baka, holaxe. Holaxe, tak. Vale. Vale, a ver. Orduan, hizkuntza danei emate jo, ez da? Bai. Txinua, rusua eta hola, ja, ez? Trebian. Zaba, be. Hau dekau, txoroi maluan egin berra. Bueno, hau hemen imertxioten nahi, nahi gazta bota, Vale, gazta botako ziotik prestatutakoa. Oidek. Vale. Bueno, eta goatzea lehen da biziko aldiz pailazo nahi nuana norbaiten aurrian edo. Eunero. Etzakiat, ja, hainbeste lehenengo aldi izan dizki hau, pues... Bat eskolan, besti antzerkitaldien, besti zirkuan, beste bat porrotxekin. Bueno, dakiten bakarraek, egile baldimaek amak esateik, 3 urten euskela sudur gorri bat eskau nilola. 3 urte txokin? Igual lehenengo aldi jo izango guen. Eta gero ba hoxe eskolan da betire antzerki jein berri izetepa, fin de kurso eta izetepa, eta orduan ba beti ni apuntatzen itxuan. Ior beti buru belarri, ez da? Bai, eozein tximinok erigiteko. Eta goatzea da izola eskolan aurrenengo emanaldin bat hori nuana ose? A ber, sekula aztuko etziken adek, pailazo taldin gendu nien. Ignacio Arakistain, Ignacio Azkue, Mireia Galartza, Xanti Tani ginen, 5 gazte juntau ginen, eta pailazo talde bat sortu gendun. 15 urte eukiko genizkian, eta herri-zerrire ibili gitxuan. Gurasuek ipitzezia behan kotxie, eta ba hoxe akordatzen hau, eskolan nola ingendun lehenengo emanaldile, eskolako mientzako, eta bueno, ba hoxe, politia izan nuan, ordundik zehose ikasi diau, eta eskerra. Eta ordun ja paiazolanak, ozein ituan nire txikitetik ari puntu fuerteak, osea, txiste kontalari izatia, o celebrekitek botatzia? Imitatzaile gehiago, txiste kontalai zaila izetek. Txiste txarra ondo kontautare erra izete, baina ez da erresa. Erresena ez da txiste kontalai. Bakoitzak beak eman berdi barrun, ez da? Nahi. Imitatzaile bai, guazen mankazioan, ni umin itzela eta ordu nango personajetanak eta imitatzen iskian da. A ber, baten bat imitatuko aldi gogemen. Bai, no? Bai. Opa, beka. Oain ingo deu, beka. Atun, con mayonesa. Beka. Aupa. Hori zein deko, Arguiñano, alkaino, zein deko hori? Alkain, Arguiñano nahi den. Baitu, hau berdina erabliko deu, salteatzeko. Vale. Ai, ama, ona. Bueno. Lotza bingo nauke, Lotatu, noiz lotatu berraiz. Ai, ama. Bueno, eta holako gauzak ze, gustatzen guen izatekela lotzata. Ire herriko plazan igual soltatzeiz, naioek igual beste herri bateko plaza jun igual? Ez, bueno, ire herrien aktuatzie bazauke tensio puntu hori. Lagunek etortze dituk, ezagun pila bat. Bai, gurasuk etortze jenin enau nervioso gartzen, porque ja, inbeste aldiz indiak paiasuena, ja, bai. Baina, bueno, beste nervio puntu bat bazeok, herrien itiekin. Gero, igande baten atzaldeko 6etan berangoko antzokilen tokatze zaigenien esate, arean joan nahi eta intzak, baina guztua bukatzek baitare. Nahi, beste publiko bat, beste ambiente bat. Nahi. Bueno, hau faltaz eskio guri, eiteko, Bueno, gazta hau nahi pusketak eta niten, bale? Bale, nola? Tiratan? Nez, laukitxotan. Hau egola, ta. Hola, lauki, sentimetro. Ti, no. Ta. Dadituak imerritu, bale? Bale. Venga, ire kontu. Nik etabla hemen txekat, hemen jarrikoit, eta hor buruan moztuko xite bai.
Eta, zukaldean izan dekena, hileno esan dek bai tortilla itekelaz, tortilla frantzesa, eta etxekize, zoze gehiago prestatuko, ezta? Bai, hombre, sartaien manejatze jau. Kazuelire, bai, alcachofas con jamón, da, itezki hau, eta... Sin alcachofas también. Baitare, gehiago, alcachofai gabeko urdaiazpikue gehiago jate jau. Baina ukiko, errezeta bat esatekena, tak, gaur launaz edoztik, sozia jagungo nau, hau prestatuko ziet. Ba, azkena inean... A ver. A ver, tortilla patata bat inean, aprobau, aprobau notable alto, esan zitea behan, bai, eta gero tortilla espinakakin, ite jatola, bai, eharra geratzek, tortilla de espinacas. Zaldana, tortilla gora, tortilla bera. Tortilla, pa que digan que no hay huevos. Eharra hautan buskau ditzen zaizkik beti. Iaizi. Eka, txizlamo. Eta hiolako afaitan da, gero tokatuko zaik beti pailazoan, aitea bentsat, ez da? Bueno, anedotak eta kontatzen astea iz da. Zirkuko anedotak eta kontatzen astea iz da, honen kaltzontzilu topa honiskian dutxaundun da beste hau etzekia zeta beste, eta bueno, parrepixka botat iteieta. Eta listo. Bueno, hau, no, txiste batzuk botatzizki hau. Txiste, a ver, botako alde gaur hemen txiste ikan. Ez. Hoi, kompromiso ditetek. Oin txisti kontauta ero junai etxea. Ez ez zamakati iriki. Beze, irikiko zian. Ama batxo batek beti irikitzik atzea. Aitak igual ez, baina ama torri semetxo, barroa. Bueno, hau, zeudak hemen, Inberdituguna da barazkiak sartzen baitugu hor, talabian sartzen badeu, gio geldituko jak ogor xamarrak. Eta, konbeni da hemen, huelta eta huelta eman, pixka goxatu, gio gainen jarri eta labea sartzeko. Joseba, hemen, hola, tak. Bai, hortxe utzi, zeatik, hori barazkia eta gero jarriko jo. Lendabizi barazkia jarriko deu, gio gaztatxo jarriko ditugu gainean, gio arrautzakin eman eta labea sartuko deu. Bueno, eta asko aurratu deu, ingo deuna da beste reportai bat ikuste jungo gea, bale? Bai, no? Bai. Ba, ikusikoek, sekulako bokailu ingo zigutek, raio bokaterian, getxon dao, eta bokaterian, bokata kalanta. Oire, ite jau, bokailua. Bai, Bai. Ogitazteko nauzi, no? Bokailue jefe. Tortilla francesa. Kaixo Joseba, egun hon. Oiarnaz eta gaur Algortako azokara etorri zara raio fokatxeria ezagutzera. Raio fokatxeria aurtengo ekainean zabaldu genuen, eta proiektu hau, proiektu familiarra da, gurasoagaz hasi genuen, eta nik zeman naizela, hemen banago egiten fokatxeak, eta nire ama bauka urdaitegi bat, prostizenagaz, eta bertan delikatezen produktua saltzen ditu. Eta gero tximizten hamburgueseria zabaldu genuen. Tximizten smash burgerrak egiten ditugu eta fama handia hartzen ari gara. Bokatxeria izena hitz joko bat da bokata eta fokatxearen artean. Hemengo protagonistak zalantzarik gabe italiar produktuak dira. Batez ere fokatxeak eta italiako gaztak eta estebeteak. Guztira 10 fokatxa mota egiten ditugu eta izenako zukuriosak dira. Artista italiar ospetsuen izenak direlako. Adibidez, Laura Pausini, Monica Bellucci edo Sofia Loren dire gure fokatxien protagonistak. Besteak beste. Gure fokatxe arrakastatxuenak Gina, Sofia eta Laura dira. Gina fokatxearen kasuan produktu freskoak dira eta ez dugu labean sartzen. Laura fokatxearen kasuan labean sartzen dugu gazten nahasketa eta orduan oso krematxoa geratzen da. Eta Sofia fokatxearen kasuan, gure fokatxea bereziena da, produktu gourmetak dauzkalako. Eta orain, oso bokata berezi bat egingo dizuet, Euskadiko pastrami bokata handiena. Gaurko errezeta, Pavarotti bokata da, eta horretarako Oskar nire aita lagunduko dugu. Bokata hau egiteko kristalogia erabiliko dugu. Azteko moztuko dugu pastramia. Pastramia momentuan mozten dugu eta kilo bat erabiliko dugu. Pavarotti izena bakizuen ondik datorren. Pavarotti tenorre italiarren gandik. Pavarotti dakizuenez oso gizona handia zen gure bokata bezala. Ondoren pastramia eta gaztar sartuko ditugu labean. Kasu honetan 2 gazta mota erabiltzen ditugu. Monterreiak eta mental gaztak. Pavarotti bokata Euskadiko pastrami bokata handiena da eta 4 pertsonentzako pentsatuta dago.
Gero, etxean egindako bizaltzak jarriko ditugu ogian. Racing Case eta Carolina Barbecue Mustang. Nire gurasoek betidanik maite dute Italiako gastronomia. Eta horregaitik Florentziara joan ziren focacciak egiten ikastera. Eta hasiko gara Pavarotti bokata montatzen. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure Pavarotti bokata eta badakizu non gauden, Rayo Bokatxeria. Bueno, agur. Ai, ama, bikote, aita semia, oie goi fundamentua, ze boka jo puzka? Hoi jango honi jaio alda. Bai motel, azpitin nengo baten bat, Bai. Zautzen baten bat baziok, ez ni, baina baten bat bai. Isildu ingo nauk, bai, alko guan, Bueno, jarraitu horrelako historia errakiten, horrelako boka, ogitarteko mundialak, eta gomen jarraituko dugu, gure errezetakin. Bueno, hemen txe, behitu, tapa pixka jarrie, badakizu, badazki, pixka hobeto bihuntzeko eta xamurtzeko. Eta hau egitea ja, listo azkau, hor gainen jarri, eta labeako preste ukitzeko gure pastela. Eta bestalde, hemen ingo duguna da, behitu, iragatzingo izutu hau. Nahi. Hemen, telebista bakizuen magia iteula, eta hauek hemen egon behar dute ia ordu bete, komeni izatea. Bestelako hemen 5 minutuan indegu, baino gogorrantzea galditzen dira. Eta hola, ja, xamurrago daudela, ja, biguño, guan ingoken haudek. Bertan datila sartu, matxa, dana hemen. Bai, pistatxoke bai, eta ura hotza bihar dugu. Ura hotza hemen dakatela prestatuta, edaria fresko ateatzeko. Vale, osondo. Venga, hoi ire kontu, eta ni hemen bale, aski jarriko ditugut, eta, ungo naiz, arrautzari irabilatu behar dut, eta kungo geha txerreki txarraka. Hau ze, eskukin o? Eskukin elde goiara bat. Bai, kutsara bat ekarrizak. Banaka sartuitak, txan, txik. Tak. A ber, etxoen nahi. Goiara bat eman goit, eta hola horrenengoan sartuko iztugu da Navarroa. Oite garrazotia, hola, xe. Osondo. Bale, eta nik hau irabilatuko dut hemen, gio gaineti pasatzeko, osondo. Bueno, eta jendiai. Zer da grasik egin emate jona? Bueno, leheno esan dezu, bestia eta esparrei itia, bai? Bai. Baina... Bestia taz ez, bestiakin. Bestiakin. Bestia taze, bai, bestiakin, bai. Oire ite jau. Bai, no? Eta, adibidez, egongo zerbait, itekena zerbait showen bat, o gauzan bat, eta honekin beti arrakastazeka, eta honekin beti harki pasatzeia. Bueno, boxeoko parodian bat, o teniseko parodian bat oiteken nien. Nola, boxeoko parodia, a ver. Publikotik bat ateatzek, boxeoko guante batzuk emate izkiok, eta ire kontra. Sketch. Bai. Bai? Bai, baina bueno. Bai, txantxetan izango, ez da? Hombre, karo bromatan. Bai. Eta, adibidez, tenis ere bai iguala? Bai, eta teniseko partido bat, ite jau, sketchen baten, eta hori ere politia izate, porque de repente kamara lenta azteaiz, da publikoko voluntario horre jarraitu inberdik kamara lenta. Da, orduan, karo. Ipailazuz jantzitea eta ez dauke bate apuroik, baina bestie, con sus mejores galas etorri dana, pixka sufritzen, aztek. Atxila, amar. Bai. Beti basiok zerbait aziratik angoen arte mantentzen dekena. Zandek asko iten ditukela, urtero aldatu dekela, baina basiok zerbait beti esatekela, hau mantendu iteiat. Zeratik jendia esko gustatzen zaio, hau nere ikutu azekak, o nerekin identifikatzi jendiak. Malabarismoek egin bat, malabarismoi gabe nien hauke zer. Orduan, puntu asko horrekin irabazte izkiat. Nahi. Nik gainetik gura botako zebat? Guen, bota jo gurak, dana tapatu arte. Vale? Si sortu zuko zaiken hori dena. Vale? Babaik etza bota erroa, Erra. Vale. Hemen beroiteik, foku egin. Bai, beroiteik. Zukaldia martxan zekauta. Bueno, guen hau inberituguna da gaina jarri. Goraino ez da? Olondo? Euk esan, Ezin hobe. Bai. Vale, gero ikusten bade oso solo dia gaten da, urpixka gehiago botako dio. Vale. Gase, guen inbertokenak besti tapa oso ondo itxi, buelta mateko, vale? Bestela ze pasatzea, adios. Adios, Adios. Ie, izi. Hau hemen jarrikoit, eta hau jarri bertzi guen gainetik horrela. Txaka. Vale. Hortxe, ez da gezer eroiko. Vale, venga. Bikain. Baina nola egin bentu hau. Guen sartu. Egarra eke, sartze, gaina hortxe birrintzen dek, eta gero hortxe eaten dek. Baina klako, zehozein berraldo. A ver, Hola, sin mas. A ver, hemen txekak bizak, fletxita bat, hemen sartu, eta honein,
Hortxe, hau zer da, Amazon o nondik hartu ez. Hori, lakor. Oin, boton. Bai, bueno, botoia mayor. Adios. Eman hor, eman. Ematen egon biharrarik, hori bai. Eharra katxarrue. Bai, ez da? Lanea etorrite holaxe, beira, zai. Artze aldituko lako sumuak eta ite aldituko lako... Pure batzuk egite izki hau. Ego zerrekin pure batzuk egin da, bai. Zumo, noizi menka gustatzezik. Naranja zakuoietako bat hartu, naranja danak esprimiu, 2 litroko botella bete, tatana trago baten, barrua. Txantxetan, nahi Eharra. Hoi sanu, Ez aldi bihotzerria ematen. Lasa, que yo controlo, tío. Ez. Ba, zumo bat, oi, naturalaek, oi, unaek. Bueno, eta nola moldatzeaiz? Malabarak iten da imez histori. Osa, basiketik behiko arazotxon badakakela, ez da? Bueno, arazotxon bat, zerrakak zehazki. Ba, gaixotasun raro badek. Gaixotasun raro bat. Zer gaixotasun? Zerrakaken kontatzea bakak edo? Stargardt izenadik. Stargardt? Batemate Googleen jarri nahi baldin bau, ba. Stargardt, nuk etzean nola idaztean. Gaixotasun genetiko badek eta ba hori, sin más. Bizi normala ite jau, espaloi batetik bestea eziat ikusten zein dan bezala. Epa, eta ahotsangatik ez haute iskia batzu, baina bueno. Edun baina gertutik ondo ikusi behar dekik, ez da? Palogaik eber, Joseba. Palogaik eber, hobeto. Horregatik aizain zorion txua igual. Oitek. Mikatxiz lama. Baina, zer de gertatzen zeikena? Gertutik ondo ikusi behar, ezan malarak egiteko, o beti erkiek, eta ez urrutitik. Dek, erditik ez tala ikusten, da jazta. Ez zaukin misterio gehiago. Nola erditik? Ik imaginau begilen erditik ez tekela ikusten, bi begiletan. Eta gero nola juntatzen zeizkiken nien ikusten, dek? Hori berdin beti hemen ez ikusten? Ez. Benetan aiz? Iri eskura behira inauk eta ez dira zerri ikusten. Zazaldik bezala hemen itxua dakak, pixkat, Bai. Ai lamar. Eta, baino, besteik ez, hori dek, arazua. Bai, jazta. Nahi. Bueno, baina, bueno. Eta orduan zein berek, pixkat alboa behitu, behitzeko, hori da. Iaizixele horria, Baina, eta gero eta gehiago jungo zeik, hori txikitak idaka jaio itzanetik edo garatu intzaik guen? Genetiko dek, horrekin jaiotzea ez, baina gero garatze zaik nera bezaroa. Orduan, 13 urtekin hasi nitxoan, gaizki ikusten nula etzekia ze, eta orduan, ordundik diagnostika hau zitea behan. Eta orduan eskerrak oso txikitan hasi itzala, malabarak iten, porque hasiko baitzan behandu. Bestela ja gero berandu. Behandu izango ban, ez da? Bai. Katxiz lamar. Bueno. Eta guain orduan, zuloi geota hundi joingo zeik, txikillo hor geatuko zeik, oztaki. Azkeneko 10 urtetan igual-igualtzeok. Bai. Así que, etzekiat. Zema bihatzezkat. 14. Iaizixele, hostia. Hau deka, me katxiz lamar. Bueno, nahi azkenian, gaitzaire humorin berko zio, ez da, bezala, Bai, alaik. Eta, bazio medikantuen, zezatek aina arrarua, zen bazeudeki bezalakoak adibidez hemen Euskal Herrian? Euskal Herrian, 6 bat, igual izan. 6, bakarrikan, Bai, nik dakitela, bai. 5 kuadrilla bat juntau gitxoan, da gero beste bat mentzeok, oindala gutxi entera nauk, eta 6 bat, bai. Bai, 10 ez gaitu gizengo. Katxila, mar. Bueno. Ze malare batzuk ingo izkia gola, ja hori barruan txikaula, hori birrintzia pixka falta zaiola. Animatzea laiz. Hombre. Irrikitan, itxok trukoen bat ikasteko. A ver. A ver. Musika pixka jarriko aldeu. Bai, musika biharri zate alde. Zirkuko musika pixkat, oi, Joseba. Pixkate, ambientie. Boirura botaituk eta gora. Txak, ona, hoi bazko guztau zaite. Hoi de gabiadura. Bai, motel, da, igarrautzakin lasai asko, akakitia, eta... Ez, itzein bernin. Tak, zein dek, nahi eta bota arrautzen nahi ditenean? Nahi eta bota diau. Vale. Hau dek la vuelta al mundo, Joseba. Hau dek yo. Vale. Epa! Eta hau zein berek, egunen entrenatu, kirolari da bezala? Exactamente. Oitek lagatzen bakitia aztu itezaik? Aztu ez baino, okertu igual. Hori nik bezikite esku bat egin iten, biakin oso zait, ez zaitek. Botaiak bat. Bat, bi,
Txopa, venga. Venga, dale, iepa, anjundek. Garki hasi haitu, garki hasi haitu. Bero este gereiko. Ba, betu, Hori teguan, hola, ez da. Dios. Oidek. Bero este jungo, a ver, Txap, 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 txap. Venga. Haure, bai, nola izena zen honek, jo. Ez, oidek, half shower. Half shower. Bai, ni half shower. In English, very well phrased in night. Beste bat, Oidek, adios. Yes! Burue vuelta, venga, ahí. Hoy bostekin ningo jau. Bostekin, venga, intza batek irukin baino bello. Oidiko, habilitadi, Venga, bost pelota. Eta, igual, Bost semaforo gehi baten zazpi. gehiago ikasikoek, gure zirkoa baino, semaforo baten. Gehiago irabazikoek, igual. Ez tiatu. Gure zirkuan oso ondo lan ito jau. Vale. Bai. Baina semaforotan jendik dirutzak atatzizkik, Nungo semaforo ditu oparoenak? Barcelona, Madrid, Sevilla, Bilbao... Txiletan, urrutilen asko funtzionatzeik horrek. Bai. Hori oso ona izan dek. Bienak agotatzen dituk eta. Zema pelotakin dinde gehiena? Behatzi. Behatzi? Bai. Bai, Maradona, Maradona? Zin berdek orduan. Qué bueno que viniste. Nausiai. Da, zazpigin ez dia bingo bestela fokon bapuzkauko jat eta... Zazpigin ikusi nahi dunak gure zirkua etorri. Vale, eta nire, nik irukin ite idola, irukin, vale, irukin. Laugarrenan nun sartu berdek. A ver, iru pelota dek bakoitia. Bai. Esku batetik bestea. Bai. Bostekin, bostek bakoitia. Esku batetik bestea. Bostekin errexo, laukin baino. Baina laudek bikoitia, ordundek bi eta bi. Esku baten bi. Eta bestian bi. Eta ez dituk... Aibala letxe. Claro. Eskerrakin zaila. Claro. A ver, saiatu inbernako. Venga. Semaforoan itxagero. Dale. A ver, esku aquí. A ver, honekin bik... Vale, erraz. Nahi. Vale. Honekin... Vale. Vale, es... Ona. Ai, ama. Bueno, a ver, Uke me jarraituko du txirikitxarraka. Iepa! Jarraitu zagirian, Jose, Me katxila, mar. Bueno, launak, ingo deuna da, hemen behitu nola di Juan Pastela. A ver, pasteloi. Gatze zaio pixka. Hemen jarraituko dugu, entrenatzen, pastelaitean bitartean dagoentxe, bueltatuko naiz ni, lau pelotakin, saioa maitzea. Venga, va, a entrenar, venga. Venga, gugurea. Segi. Bueno, pastela hementxe dakau, baiete barazki duna, ezin obia. Ikusi zuen nola barazki pixka murriztu dira, baina earki gelditu da. Hemen hau birrinduta dakau, aterako dugu ja bertatikan. A ver, txak. Katxarro moderno, nola da? Katxarro moderno behitu, Guain, hauken du. Horrela, modernua eta oso gogorra. Ezin obia. Denetik birrintze gone, denetik. Bueno, hau hementxe garriko deu. Guain behitu, txak. Hemen gendu. Dios, egarren ju gaurkoan, bai. Bueno, ekain, nun punto batuko jau, ire... Bueno, etxekia, sare sozialetan no salduko, aizo? Instagram, Ibarguren ekain. Ibarguren ekain. Neuk etxegiat, nola dan, Ibarguren ekain, bai, hoxe. Bai, eta hor zeto batuko jau, nundi noa ibiliko aizen, oi bai irekin bai kontaktatu, bai lanak iteko, bai. Bai, eta bajartzi izkiau, Insta story, larun bat ontan ez dakin nun, da zea, eta jarriko izkiau, anuntzi jotxo batzuk, eta... Ba, gizue. Saiatuko nauk, eske nauk oso... Beti este jartzen? Nauk oso teknologi, ez. Flasha nola jartzean aurreko astinik hasi nian, Joseba. Serio? Flasha zehatekoa? Ekatxila. Bueno, launak, mil esker horreteatik, iri mil esker. Zuei. Horrela jarraitu zak, goxatzen, da guda noi goxatu erazten. Oitek. Agur launak. Aio. Aio.